なるほど。 Modu naturalean eratzen den gai bat da uranioa. Izadian gutxi edo asko edonon dago, airean, harrietan, uretan. Uranio naturalak iru isotopo mota ditu. Uranio berreunda hogeita mazortzi, uranio berreunda hogeita mabost, eta uranio berreunda hogeita malagu. Uranio natural gramo bakoitzaren euneko larogeita emeretzi koma hogeita sortzi, uranio berreun da hogeita ama sortzi da. Euneko zero koma irurogeita uranio berreun da hogeita ama bost. Eta euneko 0,00 bost, uranio berreun da hogeita ama lau. Uranio berreun da hogeita ama bost, isotopoa, neutroien bidez fisiona daiteke erreaktore nuklearretan erabiltzen den erregai nagusia da. Uranio berreun da hogeita mazortzi, material eman korra da. Haren neutroiak atzen manez, plutonio berreun da hogeita emeretzi material fisionagarria lor daiteke. Arma nuklearrak egiteko eta erreaktore nuklearretan erregaitzat erabiltzen da. Ondakin nuklearrek arazo eta arrisku ugari sortzen dituzte. Bakarka edo antzekoekin molekuletan kombinaturik existi daitekeen elementu baten zati txikiena da atomoa. Protoiak eta neutroiak biltzen diren nukleoaz eta horren inguruko elektroiez dago osatua. Nukleoaren lotura energia, nukleoa bere osagaitan banatzeko behar den energia kantitatea da. Lotura energia haundieneko elementuak taula periodikoaren erdialdean daude. Hori esek dira nukleo egonkorrenak. Denetan egonkorrenak, masa zenbakia irurogei dutenak dira hori baino masa zenbaki txikiagokoak fusionatzen direnean eta masa zenbaki handiagoko nukleo ezegonkorrak erradiaktiboak fisionatzen direnean energia askatu egiten da. Hori esek dira, beraz, nukleoen lotura energiaz baliatzeko aukera ematen dutenak. Erradioaktibitatea fenomeno naturala da. Elementu batzuen zenbait isotoporen propietatea. Eta garrantzia handia izan du zientzia eta teknologiaren historian. Erradioaktibitateari esker, jakin zen atomoa etzela zati Eta zerez osatuta egon zitekeen pentsatzeko bidea urratu zen. Zientzia ikerkuntzan maiz gertatu den bezala, erradioaktibitatea ere alabe arrez aurkitu zen. Mila sortzieun eta larogeita amaseian, Becquerel Frantzesak uranio gatzekin egindako saiakuntzetan plaka fotografikoak impresionatu egiten zirela eta sustantzia igortzen zuten erradiazio baten eragina izan behartzuela, pentsatu zuen. Mila sortzieun eta larogeita emeretzean, Rutherford Britainiarrak zera aurkitu zuen. Erradiazioaren izpi batzuk, paper horri mehe batek geldi zitzakeela. Baina beste batzuk, aluminio horri batean, bost milimetroraino barnera zitezkeela. Horratzaz gain, eremu magnetiko bat ezarrizkero, bi erradiazioak desbidaratu egiten zirela ohartu zen. Urtebete geroago, Villar, frantzesak, elementu erradioaktiboen erradiazioan irugarren erradiazio mota bat ere bazegoela aurkitu zuen. Besteak baino, asko zere sarkorragoa zen, eta eremu magnetikoak ez zuen desbideratzen. Kargarik gabea zen, beraz. Gama izpiak eman zien izena. Bistan denez, partikula haiek atomotik bertatik irtenak ziren. Gauzak horrela, atomoa zati ezina zenik ezintzen jadanik defendatu. Atomogustiak beraz, partikula jakin batzuez osatuak zirela pentsatzen hasi ziren zientzialariak. Eta partikula horietako batzuk, galduz gero, ezin da hortik aurrera atomo bera izan, beste elementu bat izango da horri transmutazio deitu zitzaion. Beraz, erradioaktibitatea atomoaren barruan gertatzen diren aldaketen ondorietako bat da. Atomo erradioaktiboa desintegratzen denean sortzen den atomo berria ere erradioaktiboa izan daiteke. Eta horrela bada, ondoren beste desintegrazio bat gertatzen da. Ariketa elementu egonkorra bihurtu arte. Desintegrazio segida horri, segida erradioaktibo deitu zitzaion. Erradioaktibitatea fenomeno naturala dela esan dugu hasieran. Lurraren barneko bero energiak nagusiki elementu erradioaktiboen desintegrazioan du jatorria. Eta atmosferan radon erradioaktiboa dago. Gainera, hainbat elementuren osaeran isotopo erradioaktiboak daude. Datatzeko erabiltzen den C amalau isotopoa adibidez. Hala ere, izaki bizidunek jasotzen duten jatorri naturaleko erradioaktibitate maila oroar txikia eta bizirako kalteri gabea da. Material horiek oso barreiatuta eta kontzentrazio txikian daudelako. Besterik da, gizakiak material erradioaktiboak, naturalak edo artifizialak, erabiltzean sortzen den arriskua. Material fizio nagarriak dituen eta erreaktore nuklearrean fiziozko kate erreakzioak izan ditzakeen materiala da erregai nuklearra. Erreaktore nuklearrak bi eratakoak izan daitezke. Potentzia erreaktoreak eta erreaktore bir sortzaileak. Potentzia erreaktoreetan erregai erabilienak uranio naturala, uranio osido naturala eta aberastua eta uranio karburo aberastua dira. Erreaktore birsortzaileetan plutonio osidoa erabiltzen da. Erregai nuklearra pastilla edo barra formako pusketan fabrikatzen da.